goazen pixka bat liburua hitz egitera, eta esaten. Aitaren etxea. Batek esego, lehen amaren eskua, aitaren etxea, koinataren marmitakoa. Hori izango da hirugarren. Familia da gaia? Ez. Bai. Familia ere bada gaia, familietan ematen diren isiltasun horiek hori, nik uste dut nire liburu guztietan agertzen den zerbait da, esan gabeko hitz horiek eta hitzik gabe komunikatzen den guzti hori hor dago. Gaia zein den esatea holan zehatz-mehatz zaila egiten zait laburbiltzea liburu hau, nik uste dut gai ezberdin asko dituelako, ertz ezberdinak eta jorratzen dituelako gai ezberdinak, ezta? Baina, bueno, oro pixkat liburua ezagutzen ez zuenentzat edo laburbiltzearren 3 pertsona ezberdinen ikuspuntuak, sentimenduak, kontraesanak, bereziki kontraesanak azaltzen dira, 3 gizon bat eta 2 emakumeenak, bakoitzak bere atala dauka edo bere atalak ditu eta horrela izatea nahi izan dut nabarmentzeko nola munduari nondik begiratzen diogun horren arabera ikusten duguna guztiz ezberdina beste errealitate bat dela, ez? Hori nabarmendu nahi nuen batetik eta bestetik, nola 3 pertsonai hauek egin duten halako barne hausnarketa bat bizitzan hartu dituzten erabakiak, esan dituzten hitzak, egin dituzten guztiak, euren buruari galdetuko diete, aske hartutako erabakiak izan diren, zerbaitek edo arau sozialek, baloreek, gizartean dauden hainbat baldintzek baldintzatuta hartu dituzten, ez? Eta hor barne, nik esango nuke 3 pertsonaien kontzientzia hartze bat dagoela, prozesu bat dagoela novela guztian zehar, nola guk ez ditugun gure erabakiak aske hartzen, guztiz aske hartzen, eta erabaki intimoena ere izan daiteke maitemintzea, nola maitemintzen garen eta nola ditugun bat hartzearren, adibide bat jartzearen, hori ere baldintzatua dagoela, zeharkatua dagoela guztiz, hainbat arau, balore, bereziki azpimarratzea da genero aginduengatik, ez? Hausnarketa hori egiten dute 3 pertsonaiek, bereziki gizonak egingo du edo, novela gehiago zentratzen da agian gizonaren prozesu horretan,